den apirilako 21eko bozetan, nola egiten zaio aurre honi, horre presio edo sentitzen da? Bueno, ni uste dut presioa, baino gehiago ilusioa. Ni uste dut ilusio naute gaude danok, ez bakarrik enkestak esaten emoten duten datuen gaitik edo ba bueno, medioetan esaten dena gaitik baizik eta ba bueno, gu argi daukagu gure joera gorantz doala eta hori nabarmena da eta nabarmena da bebai gure artean hori bizi ari garen hori ilusio hori ez bakarrik ba bueno, zerrendan goiesenok faizik eta bebai ba bueno, mitinetara etorten den jendea EH Bilduko ba bueno, ba pertsonak eta kaleko biztanleria bebai ba hurbiltzen denean ilusioz beteta eta ikusten dutenak ba bueno, gure tendentzia goruntz doana eta aldaketa ba gero ta hurbilago dagola. Hor beste elementu nabarmena ere izango da behin hauteskundetako emaitzak ezagututa hor ba negoziatu beharko dela hauteskundeak bezain garrantzitsua izango da epe hau. Bai, bueno, ni beti bebai hauteskunde udaleko hauteskundeetan esaten nabe, no? Ba, kanpainan gaudenean, kanpainan gaude eta importantiena da ba bueno, ba data hori, no? Ba, kasu honetan apirilaren 21a. Gero ikusiko dugu handik aurrera zer gertatuko den, baina bagabizia komentatzen ni uste dut danok foro guztietan ez da izango ezer ja berdina. Apirilaren 22an gauzak aldatuko dira, panorama guztiz ezberdina izango da eta aldaketa ja hasi da. Hori esan duan bezala nabarmena da, hor dau gizarte artean nabaritzen ari da, danok ni uste dut onartu dugu hori eta gero emongo diren bueno, 21an emongo diren emaitzaren ostien emongo diren paktuak edo harremanak seguru bebai ezberdinak izango direla. Horre adostasunak eta bueno, kontrakotasun horiek ere kanpaina honetako aipagaiak dira. Horre Elkarrekin Podemosek hemen Miren Gorrotxategi izan genunean EH Bilduri leporatu zion ezkerrera begiratu berrean Eusko Alderdi Jeltzalera begiratzen diola. Hori ala da? Bueno, ni esna sartuko besteak zer esaten duten gutaz. Ni esango dizut gu zer ikusten dugu. Gu gabiz begire alderdi guztiei kenduta Espainiako eskumari eta pentsatzen dugu danekin dugu puntuak nun ez dakit elkar etorten garela batera, no? Eta esan dugu batzuekaz soberanismo konpartidu egiten dugu eta beste batzuekin agian politikak esker politikak. Orduan akordioak izango diez zabalak ezberdinekin eta gu beti eukiko duguna kontuan izango da herritarren onura. Herritarren ona dena ba, hor egongo garagu eta paktuak egingo ditugu jendearen eta biztanliaren bizitza hobetzeko. Hor alderdi ezberdinekin elementu ezberdinak partekatu eta akordatuta, hor bote prontoan bururatu horri zaidana da zergaitik ez, kontzentrazio gobernuren bat edo, alako zerbaitetan pentsatzea akaso ausarkeria izango zen edo agian bideragarria izan daiteken zerbait? Esan dizudana, ni momentuz beti epea izango da apirilaren 21a eta handik aurrera esan dudana aldaketa etorriko da eta ikusiko dugu apirilaren 22tik aurrera ze gobernu posibleak egongo dira. Eta bai esango dizut etorten ja burura gauza bat Pradalesek esan zuena, no? Gutaz gustatzen zaizkigula las pamplonadas. Ni esaten dizut Iruñeko modelo da gustatzen zaiguna. Bueno, bera esaten da
dauen Pamplona, bueno, gu Iruña, eta Iruñako modelo albadugu ekarri hiru herrialde honetara, posik egongo gara. Mas Pamplonadas eta gobernu esklusioa bakarri daukatena guri esklusioa egitea gitziago. Guretzat gobernuak gobernatzen dutenak herriarentzat. Ez batzuei kanpoan izteko Durangon, Gipuzkoan, Gasteizen egin duten bezala. Justu hori txabera aipatuko dugu Durangoko udaletik zatu zela, horre aipatzen da ezberdina dela udal batean lanean aritzea edota legebiltzarrean egotea, baina alkate izandako pertsona batek nolako ekarpena egin dezake Gasteizen? Bueno, ni betu, lehenengo gauza etortzen zaidana burure da hori bebai pradalesi entzun notzen, que gu ez dekogu esperientzia gobernatzen, ba ni esango diot, gu badekogu la esperientzia gobernatzen, gu hainbeste udalerrietan gobernatzen gaude, gu gara lehenengo indar municipalista, orduan badekogu esperientzia, badakigu zer den gobernatzea, eta badakigu zer den gobernatzea administrazio horiek hurbilen daudenak, herritarrei hurbilen daudenak, eta hori emon digun ni uste dut bagaje eta esperientzia oso garrantzitsua da. Eta esperientzia horregaz goiez beste administrazio batzuetara, ni kasu honetan legebiltzarrera, eta uste dut nire aportazioa nire neurrian hori horre eukiko dago garrantzia, no? Ikasi dudana gobernatzen herritarrekin, herritarren ondoan egoten, herritarrekin gobernatzen modelo hori nahiko nuke eramatea legebiltzarrera. Horre herrialdei dagokionez Araban gerta daiteke lehen aldiz EH Bilduko lortzea boto gehien, Gipuzkoan ere berdin gertai daiteke, baina badirudi hori Bizkaian zailagoa dirudiela EH Bildu lehen indarra izatea. Zergaitik da hori? Bueno, kontuen euki behar dugu Bizkaia ze berezitasuna dauka, biztanleri gehien daukana. Kaso honetan guretzat importantiena da ateratzea boska gehiago eukidugunak baino gehiago. Agian ez da gure ez dakit lorpena ez da hain kualitatibo baizik eta kuantitatibo. Emaitzak oso onak izan ziren pasaden urtean foru eta udal eta foru hauteskundeetan, eta gu pentsatzen duguna errepikatzea datu horiek edo mejoratzea. Seguru gaude mejora hau egingo dugula, hobetu egingo dugula. Orduan Bizkaian badakigu bere perfil, badakigu ze garrantzia daukan hauteskunde hauetan, eta gure helburu argia da. Hobetzea datuak, pasaden urteko datuak oso onak izan ziren, gure tendentzia goruntz doie, Bizkaian bebai, eta hortik bide horretatik joango gara. Durango eta Pezortziaren albotik igarotzen garenean ikusten dira abidadura handiko trenaren egiturak, tunelak, horre etenda geldirik. Berriki Euskal Herriko Unibertsitateko ikerketa batek zehaztu du trena 2050 urte ingururako egongo dela martxan. Horre EH Bildu agintera helduko balitz, zer gertatuko da proiektu honekin? Ba, ez dakit zer gertatuko den, ba ni ez dekote bola de kristal bat hemen esateko zer gertatuko den. Lehenengoz pentsatu behar dugu aberria guk helduko garen gobernatzera, baina bai esango dizut ze pentsatzen dugu oi momentu honetan, eta ni partikularmente despropósito bat izan da. Urteak daramagu proiektu horren kontra. Durangaldean eta Durangon bertan impacto handia euki dau. Gu megaproiektoren kontra gaude, eta batez ere megaproiektuak egiten direnean herriaren kontra, herriaren bizkarrera. Proiektuak egiten direnean, eta batez ere
ba EAHT daukan neurriko tamainakoak herriarekin egin behar dira. Eta beste gauza bat esango dizut. Pertsonak behar duguna da gure artean errestasuna eukitzea, mobilidade eukitzea, batzeko herritarrak eta lotzeko herriak. Niretzat arazoa da durangar batek nahi badau ondartzara joatea, Oriora edo Zarautzera edo Deba. Ez deko garraio digno bat eskuragarria joateko, baina eukiko dau Madrilera joateko. Orduan, pentsatzen dut, lehenengo lotu behar dugu gure herriak haien artean, behar dugu garraio publikoa dignoak, eta hor ni uste dut dagoela koska, eta ez megaproiektu batzuk azkenean eramaten dute gure dirua, eta bakarrik da beneficiatzeko poltsiko batzuk, eta ez Euskal Herriko pertsonei. Hor, nahi izan ez gero, Oriora Durangotik eltzaiteizke Euskotrena hartuta ere, eta pazientzia hartuta ere. Akaso, trenbidetaz hitz egiten ari garela eta garraioa aipatu zula, eta horre herrien elkartze behar hori, akaso historiara igaroko den akatsetako bat ere izan daiteke abiadura handiko trenan inbertitutako hori Euskal Trenbide sarean inbertitu ez izana? Bai, guztiz ados. Ni uste dut inbertsioa egon beharko zen garraio publiko digno herrialde honentzako, eta hori ez dekugu. Ni gogoratzen az joan nintzenean Durangora bizitzera, oraindik geneukan tren zaharra, eta 30 urte baino gehiago nabilen txuten doble biarena egiten ari dela. Oraindik egin barik dago, baina badeko guzubi bat pasatzen dela handik Durangotik, etorkizunean esaten dute EHT handi pasatuko dela. Sartuko da zubi hori, pena da, porque ya eginda dago gainera, impacto visual eta ekologiko impresionante, baina doble bia egin bari dago, eta hori Oriora joateko pazientzia handia behar dugu, eta askotan erabakitzen dugu ez joatea, ez daukagulako garraio digno bat joateko. Hor, Osakidetza ere aipatzea gustatuko litzaidake, hor, alderdi orok bat egin du bertako egoera hobetzearen beharrarekin, Elkarrekin Podemosek zein Eusko Alderdi Jeltzaleak herri akordio bat proposatu zuen, zuten zer iruditzen zaizue halako proposamen bat? Osakidetza herri akordio beitu ni bebai ekarriko dut nire esperientziara. Gu hainbestetan urte hauetan egona zenean alkate moduan eta Durangaldean arazo handiak eduki ditugu osakidetzarekin, eta holan heldu ginen gainera gobernura, eta hainbeste mozioak aurkeztu ditugu udaletxean plenoan eskatzeko Eusko Jaurlaritzari neurriak hartzeko, neurriak ez dakiz zelan esan, oso sencillak, azkenean eskatzen genuen ambulantzia medikalizada bat, hori Eusko Jaurlaritzaren txat, ez da inbertsio milionaria, eta beti eramaten genuen olako mozioak PNV kontran egon da, eta PS kontran egon da, eta kontran bozkatu dute. Horregaitik eta eramanda herri txiki batera, baina ni uste dut hau metafora moduan hiru territorioren txako aldau balio, haiek esaten dute hoin prioridade bat dela, baina hoin arte kontran egon dira. Eta esaten dizut, gu eskatzen genuna oso gauzak oinarri
arriskuak ziren. Ambulantzia medikalizada. Medikoak jartzea, herri txikietan oporrak heltzen zirenean eta mediku barik egoten ginen. Pediatria, gure familiak haien umiekin egin behar dituzte, hainbeste kilometro, hainbeste denbora, pediatria urgentziaz, pediatrikaz ez dauzkagulako, eta joan behar dira gurutzetaraino. Gure eskariak ez ziren zementoskoak, gure eskariak oso erresak betetzeko Eusko Jaurlaritzatik, baina haiek kontran buskatzen zuten. Orduan, isla moduen ekarri ginke hiru territoriorako, eta niri beti zalantza berdina etortzen jat burura, zioin arte egon dira kontran, zelan oin gobernatzen egon diren entzako partiduek PNV eta PSEI, zelan alike izan oin osakidetza prioridade bada. Zergaitik ez da izan oin arte? Ez dakit. Ni suposatzen dut hainbeste herritarrak galdera berdina daukatela buruan, ni bezala. Ez dakit. Ba, aipatuko dugu etxe bizitza berare horre, zehazki, azken egunetan aipatu den elementuetako bat izan da, etxe bizitza erostearen kenkari fiskala, hau kendu nahi duela leporatu zei horre etxe bilduri, jakineko genuke hau izango te den, ea argitzerik badagoen hau. Beitu, ni esango dizut. Etxe bizitzaren arazoa, arazo handia da. Arazo handia da gazteen artean, baina ez bakarri gazteen artean. Hainbeste pertsonak erabakitzen dutela bakarrik bizitzea, eta soldata batekin oso zaila da independentzia hori hartzea, soldata osoa behar dozu prestamo ordaintzeko. Orduan, hori esan da, gu behar duguna da plan bat, etxe bizitzaren plan bat. Eta plan hori aurrera eramateko, fiskalidadearena izan like pauso txiki bat, baina uste dut gu etxe bizitzaren inguruan beste lerro batzuk garrantzitsuagoak jarri ditugula mai gainean. Eta bat, eta ni uste dut oso garrantzitsua, parke publiko bat egitea, etxe bizitzaren parke publiko egitea. Egotea etxe bizitza publika ze suposatzen da, gu aldogula merkatuan jarri etxe bizitzak prezio duin batekin, gazteak eta esan ditudan pertsonak aksesible eukitzea eskubide hori. Eta niretzat hori bai da lerro importante bat etxe bizitzaren hori gaian. Beste lerro bat da hori markatzea tope bat alokagairuetan. Ezin duguna da gauza bat dela hain beharrezkoa, no? Pertsonentzako, etxe bizitza bezala, utzi merkatuari erregulatzea alkilerren, alokairuaren prezioa. Eta horregaitik ikusten dugu beharrezkoa dela hor be sartzea eta jartzea topeak, batez ere espazio horietak tensionatutak daudenak eta ikusten ditugunak kontrol bat behar dela. Hori diez gure lerro principalenak, eta gero egongo diez beste batzuk, etorriko direnak horri laguntzera, plan horri laguntzera, baina gure plana hor oinarritzen da bi lerro horietan. Jakineko nuke ere bai, hizkuntza oldarraldiari buruz, hor euskararen baitako oldarraldi judizial horren inguruan, jakineko genuke, ea politikoki nola erantzun berrote zaion horri, EH Bilduk horren arira badu proposamenik? Bueno, guk akordio zabal bat aurrera ateratzen saiatu ginen, eta kontraesan benetan egoera larrian gaudela uste dugu. Batzuek akordio hori baztertzea erabaki zuten azken momentuan. Ta
berriro ere interes partidistak nagusitu dira. Guk uste dugu eztabaida sakon bat egin behar dela, arazoa hor dago, eta gu pres gaude alderdieren interesak alde batera ustera, hainbeste gai garrantzitsuetan bezala, eta uste dugu herri honek merezi duela hezkuntza erreforma bat seriotasunaz egitea, eta gu pres gaude, esan dudan bezala, gure partidoko interesak alde batera iztea. Tamalez, danek ez dute pentsatzen berdina eta ikusi dugu zer gertatu den. Mm-hmm. Azkenik, Joan, du ba, zaintzen inguruko greba feminista izan zela, ba, iazko azaroako 30ean, horre bertako aldarrikapen horiek eztabaigarri izango dira kanpainan ere, hau barneratzeko jarduna, burutuko duzue? Barkatu, errepikatzen. Bai, noski, lasai. Ea grebaren arira, ea barneratuko duzuen ba horre zaintza feministen, zaintzen aldarrikapena, mugimendu feministak bideratu zuena, ea kanpainan barneratuko ote duzuen. Bai, barkatu, Bai, bueno, gu beti esan dugu, feminista gara, ni personalmente feminista naz, beti aldarrikatu dugu hori zaintzaren gaia oso garrantzitsua dela. Gu beti esan dugu pertsonak erdigunean jarriko ditugula eta pertsonari buruz berba egiten dugunean hor zaintza dago. Pentsatu behar dugu, danok espero dugu, beharko dugula zaintza hori. Eltzen garenean edade batera edo beste egoeren gaitik. Orduan, ni uste dut hitzetatik ja pasatu behar garela neurriak hartzera. Uste dut mugimendu feminista lan bikaina egiten ari dela. Aktibatu behar garela danok mugimendu horregaz. Aldarrikatu behar dugu zaintzaren garrantzia eta batez ere kontuan eduki behar dugu hori zaintzarena etorri behar da. Mugimendua publikotik. Ni uste dut, ni asko sinesten dut publikoan, ba azkenean funtzionaria naz, eta uste dut zaintza behar duela sistema publiko bat oso indartsua, eta gero egongo da bebai komunitarioa eskua emonda publikoari, baina publikoa izan behar da eramaten duena indarraz zaintzaren arloa aurrera eta batez ere ba hori mugimendu feminista lortu duen arrakasta gai horregaz erdigunean ipintzen bueno, hortik jarraitu behar dugu lanean. Baixetasun guzti horiekin gelditzen gara, Imagarrastatxu, eskerrik asko goiz honetan geurera gerturatzeatik. Eskerrik asko zeoi benetan.